oso giro ona sortzen daia hemen, jende azkenan desiente bildu geha eta ikusten amezela, jende egiten, barre... Faltzeko guaki. Gozeak inta, nire bai. Luzatuko aldao, gero. Seguro bai, gaina hor daukagu luzatzeko lekua. Oiandiz, gune bat, orduan, baten bat ezituko ala. Gaua luzatzeko borondatez daun jendea bai, Bai, antolatzaileak bai, eta gero beste guztiak ikusten dago guakin. Euskara itxoako bi eta zabal, azizan eta guri. Martxuan gaude eta egia esan ja jendiak lan askoin dago eta guaindikan urri arte bidia luzia deula eta pentsatu genuen izan zitekela aukera bat, faltzeko, pintzeko, lasai eta kilometro itza bai, baina jendiare guztauteko momentu bat. Eta Euskara itxoako bi eta zabal